Leia Puntxe Fabregas, gaur lehenengo euskalduna, lehenengo irundarra eta lehenengo naparra Iruñarreko itzuliko lehenengo etapa honetan. Benetan etapa arraroa, komentatzen genuen baitare Luziarekin oso laster mugitu zarete onenak, emango zoharren kilometron lehenengo mendatean, eta hortikan bat taldetxo bat osatu da, lehenengo saspintxorren duari, gero sei geratu zarete, eta hoiek izan bartzarete, ba, lasterketa jokatu behar dezuetan, urrengo bi egunetan. Momentuz gaurkoa, nahiko erabakigarria zeitxorren duari geratu zaretelako, ez? Bai, bai, hori da, lehen momentutik ba, lasterketa nahiko azkarri izan da, ze altzorri zen ba, iesaldia sortu da, eta biatu gara gutxinaka, elmugara arte, bai. Itxuli honetan ez zaudez bonifikaziorik, eta zei txorren duari momentuz denbora berdinan zaudete. Horrek esan nahi du, eta ikusita, ba, esprentean nahi eta zuet zeatela onenak, ba, erasora, pasabarko zarete biarteko aurrera. Bai, ba, saietuko gara, beti bezala, baina egia da oso zaila dela, ze guztiak nik uste maia pare batean, oza, maia berdinan gaudela, eta ez dakit nik uste dut zai izango dela, baina, bueno, lagunekin eta hemen etxean egon da, ba, ba, nik uste plus bat dela, ez? Itzule honen ibilbideak trampa ugari ditu, zuek denak ezagutzen dituzue, horrek abantaia emango dizue. Bai, noski, noski, eta motivazioa eta guzti, bai, nire egiten dit kriston ilusioa, bai. Zorte honen urrengo gunetarako. Mi esker, aio.